Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza, borrokalari, bat, izena, borroka batean esku hartzen dutenetako bakoitza. Bi, izen ondoa, borroka egiteko joera duena, liskartia. Iru, izena, kirolean borroka praktikatzen duen kirolaria. Lau, izena, zoologian eskolopazidoen familiako hegazti karatriformea. 29 zentimetroraino azten dena eta urtaroaren eta sexuaren arabera desberdina den lumajea duena. Europako iparraldeko padura eta tundretan bizi da. Borrokalari hitzak beraz esan nahi ezberdinak ditu. Guk zoologian duenari erreparatuko diogu. Hiztegi ezberdinetan begiratuta, sinonimo hauxe topatu dugu borrokalari hitzarentzat adiera horretan. Philomachus pugnax. Wikipediara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez. Zientzia.neteko animalien lurraldekoitasuna jabego pribatua natura delako artikuluan topatutako pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Borrokalariak eta beste hainbat espeziek emea erakartzeko ohizko dantzagunetan lek izenaz ezagutzen diren lurralde txiki individualak eratzen dituzte. Emeek preferentzia handia agertzen dute lekaren erdian kokatzen diren arrekiko, eta ez darritzekoa beraz, ar dominatzaileek lurralde horiek monopolizatzea. Gazteek lurralde periferikoekin konformatu behar izaten dute, zahartu ala, jerarkia mailan igo eta kopulak eskuratzeko moduko lurraldeak lortu zain.